Espiritu Santo izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainkoaitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri denoi, ona artiku zara etorri zarete, pues San Agustin, ospatzeko eta San Agustin bezala pixko bat izateko. Horregatik, pues, dezagun gure meza, barkamena eskatzen gure akatsengatik. Erroki jauna, eta gure pekatu abarkaturik, eraman gaizala betiko bizara, abez ezaguna izan.
Berrizetzu jauna zure izan Agustin gozaia eta igaiz irakasle santuari, oparodan zenio espiritua. Espiritu horrek berak beterik zutat bakarri izan daitezen egarri, eta zu baizera giazko jankikinduren iturri, eta egizu zu bakarrik bilaza izagula, zu baizera goiko maitasun egile. Jesukristoren bitartez. Amen. Arrez ezagun. Apokalipsis liburutik. Ona zer dioen amen deritzanak, testigu zintzo eta leialak, jainkoak egin dituenen hasiera denak. Horra, atean nago, ate joka. Norbaitek nire mintzoa aditzen badu, eta atea irekitzen badit, haren gana sartuko naiz eta elkarrekin afalduko dugu. Garaile ateratzen dena nerekin eserieraziko dut, nere aulkian. Ni ere garaile atera ondoren, nere aitarekin haren aulkian eseri naizen bezala. Belarririk duenak entzun beza espirituak elizeri esaten diena. Jaunak esana.
erioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jendeari, zeruetako erreinua soroan ezkututako gordailuaren antzekoa da. Aurkitzen du gizon batek eta gorde egiten du. Pozez beterik, joaten da, saltzen ditu dauzkan gauza guztiak eta soroa erosten du. Jaunak esana, bueno, laburra. Agustin jaio zen orain dela 1700 urte Afrikan, Argelian. Eta ze harremana du artikutzarekin? Bueno, pues hemen beirategian ikusten dugu horregako irudia anatzean ere. Horregako apaitzak historikoki segitzen zituzten San Agustinen araguak. Baina harremana ez da hori bakarrik. Ez. San Agustin oso antzekoa da gure bizimoduaren. San Agustin tago harremana estua ditugu. San Agustini gustatzen zitzaizkion ardoa, dantzatzea, plazerrak, gozatzea, guri ere, bai? Baina hori guztiak ez zituen asetzen bere bihotza. Eta zoriontasuna bilatzen ari zen eta ezin zuen aurkitu. Ez zegoen kontent deuserekin. Eta guri ere behar bada pasatzen zaigu gauza berbera. Naiz eta gustatzen zaizkigun, gauza onak, baina azkenean badugu egarri handi bat gure bihotzean. Orain dela urte asko Aspurtz da Pirinioetan herri txiki bat, eta Aspurko feligreseak, emakumeak deitu zioten Iruñeko apezpikuari. Eta esan, gure apezak gehiegi edaten du. Gehiegi edaten du. Gustatzen zaio ardoa gehiegi. Eta apezpikuak deitu zion apezari. Hore, esan didate, hori, gustatzen zaizula ardoa gehiegi. Eta apezak esan zuen, no te han dicho la sed que paso. Bai? Bai, gu denok badugu egarri handi bat gure bihotzean. Egarri mugagabea. Eta zerekin betetzen aldugu zulo mugagabea. Zerekin betetzen aldugu, asetzen aldugu egarri mugabea. Bakarrik mugegabe batekin. Eta horregatik San Agustinek esan zuen, zuretzat egin gaituzu jauna, eta gure bihotza ez dago tranquil, zu gabe. Hori da, azkenean gu hemen gaude esateko, jauna, zu zara gure altxorra, bakarrik gure bihotza, gure zoriontasuna asetzen gaituena. Zugan jartzen dugu gure atxerena, gure konfidantza. Eta, hori, azkenean hori da altxor bat. Azkenean gu ere gure zoriontasuna, gure fedea transmititzen aldigu besteei. Eska bezaiogun gaur Agustini, gu zoriontasunaren
mezulariak izan gaitezen. Gure fedearen mezulariak, gure zoriontasuen mezulariak izan gaitezen San Agustin bezala. Eta orain zutik, eskadezagun jaunari gure beharra. Lehendabizi Elizaren alde, Jesusen zoriontasuna fedea zabal dezan. Eskadezaiogun jaunari dira, hainbeste eta hainbeste jende, bai Goizetakoak, Donostikoak, Oiartzungoak, Lesakakoak, eska ezagun, gure herrien alde, ohiturak mantendu ahal dezagun. Eska dezaiogun jaunari, hainbeste arazo, ezagun bereziki pakearen alde. Bai urruti, Palestinan, Iranen, Ukrainian, bino ere gure familietan, gure diozetan. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure Meza santu horretan gogoan hartzen ditugun hildako eta bizi bikoko kontutan hartuko ditugu baita ere. Hildakoen alde, hain zuzen ere, Elizalde Fagoaga familiko hildakoak Dolores Unzain, Segundo Unzain, José Luis Fagoaga, Maria Ansa, Segundo Michelena, José Zugarramurdi, Romana Fagoaga, Aiaborroko familian partetik, Gurutze Iparragirre, Mañoli Escudero Loiarte, Paquita Escudero, José Miguel Zugarramurdi, padrilako partetik, Jacinto Garmendia, Antonia Michelena, José Martín Garmendia, eta gero baita ere, kontutan hartzen ditugun, bizirik daudenak, Iñaki, Iraia eta Indira Itorurko eta Ekain. Jaunak denei, pakea, batzui lurrean da beste bizian eman dezaien. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hau dena eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez, eseri labez ezagun. Guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan.
Gure soraren horregarria ospatzean apalik eskatzen ditugu, jainko guzizun horri. Zure errukiaren sakramentu hau gertarakigula, batasun ezaugarri eta maitasun lokarri. Jesukristoren bitartez. Amen. Aurra zuekin, Ega zuen, espirituarekin, gora bihotza, eskerra jakoiko gure jaunari, Gidabai eta zuzen honeita beti zuri eskerrak ematea, jaunaita guzei santu jangoiko alguziun betirekorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Agustin santuaren jaiegunean poz ematen diozu zure izari, indar berriaren izare jokabideaz, argiek erakaspenaren izaz, baita laguntzarearen eto izaz. Horregatik aingeru, eta santuekin batean beti eta beti abesten dizugu gura zarre hau. Santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada hogeita erbet zure espiritu izuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala. Ogi hartuta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Arrazazuen eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoak berdin kaliza harturik, berzer eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Arrazazuen eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ireka Kristu zera aurra, zuterrizeko irarte, aurregu hau erriona. Horretik jauna zure semeren eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sainkalitza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputz bolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zeure bizan. Eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta ez izan muzekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan digan gure senideak eta hildako guztiak bereziki, Elizalde Fagoaga familiko hildakoak,
Dolores Unzain, segundo Unzain, José Luis Fagoaga, María Ansa, segundo Michelena, María José Zugarra Murdi, Romana Fagoaga, Aitadorroko familikoan batetik, Gurutze Iparragirre, Mañoli Eskudero Loiarte, Paquita Eskudero, José Miguel Zugarra Murdi, bere kuadrilako partetik, Jacinto Garmendia, Antonia Michelena, Jose Martín Garmendia, eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senararekin, Apostolu santuekin, San Agustin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure aitak Jangoikoak guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaitza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Gutxiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Urrena, zeuena, zerana, santu izan beti zure izena, etorri zure reinua, egin beti zure eta eskualdietan zendo, betiko zorioaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudera. Zurea Jesu, erekeza, zurea koske, Jesucristo, gure jauna, zuk esan apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira, zure bezaren sinismari, eta ez zure pekatuei eta zure gogoaden bezala, emaio zure izari pakea, eman batasuna, errege bizi baizerak, izaldi eta izaldietan. Jaunaren pakea, beti zuekin. Emaio zure pakea elkarri. Amen.
itsua jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure desean sartzeko, ezazu izan. Egin dezagun otoz. Zure semeren mailan parte hartzeak santu egin gaizala jauna. Kristoren gorpuzeko atal izanik, sakramentu hartu dugun ura bera egin gaitezen. Jesukristoren bitartez. Eta orain abestuko dugu Orriako Ama. Pasabez dezazuen egun aitzaitz ona. Jauna zurekin eta zure espirituarekin. Deikaz izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zazte jaunaren pakean. Amen.
Ikoza